ditu ja liburu getxian ez gela kabitzen. Baina beti da nik irakurri dugu denok etxean, laurok. Eta denetarik, eta beti ez dakazu zer irakurri, ba, erosiko dugu, begiratuko dugu, eta hortan, arropan ez diat emango dirua erosteko nio liburutan, bai. Liburu beti. Eta daukagu adibidez elektronikori, baina nahiago onik adibidez, eta etxien ere nahiago dugu, liburua. Nere gurasoak bai asko irakurtzen du, Nere gurasoak bai, baina. Eta, pues, lehen, oain dela gutxi, pues, bigarren debatzen ez dakit noiz hasi zenitzen gehi irakurtzen, baina, klar, eska, inbeste ikustik ez zure gurasoak sofan eserite irakurtzen, eta edo hoben daudenen irakurtzen, eta, pues, oia itxasten jaten zaizo. Pixkanaka. Bai. Osa, etxene bai, no, amak dauzten zizkin liburuk, o... Eta gustora irakurtzen dut. Ba, nire etxen beti guraso zietu bultzatzen irakurtzea eta osea gehiago makinatan taula gehiago ibili beharren pues, bultzatzen saiatu zaizkit beti bai nahitan eran haiei irakurtzeko gehiago. Ni txikitan oso gutxi irakurtzen nuen. Baina gero poliki hasi zen oroitzen naiz eskolan ginela irakasle bat genuen, erratzukoa. Miren, eta Nafarroako olerki txapelketara edo lehiaketara aurkezteko esan zigula. Eta bueno, lagun batek eta biok esan genuen, bueno, ferguazen egitera. Eta olako poematxo txiki bat egin nuen, eta ondo atera zan, eta lehenbiziko saria irabazi nuen, eta eman ziaten diruarekin, horritzen naiz bi poesia liburu erosin nituela. Eta nik uste dut hori hartzen dola beti mugarri bezala. Ni akordatzen naiz gogoan duket, pues norbait etorri klasea eta ba, liburu hau irakurri dut eta oso polite da. Eta pues esatez, oh, pues igual polite da, nire lan nahi gustatu bat zaiuzeatik nahi ez. Eta arduan igual zu animaltzen zinela urrengo orako zu liburu irakurtzen. Eta lan ikuste, pues elkarrei eragina egiten ginola. Akat lehen guzina bat asko irakurtzen duela, baino asko gustatzen zaio pilo bat. Eta nik uste dut, ba, hortik atea nuela afizioa ez, esan nuela egun baten, ba, bueno, liburu bat irakurko dut, aber. Eta, bueno, eta nik uste dut hortik. Ze geho etxean irakurleak ez dira. Bueno, eta irakurtzalea da. Baina, esan da izan, gaztetan, gaztetxo nintzenean, zero patatero, anti. Igual ere moda da ez. Ai, que mierda, ai, leher ez. Eta azkeneko momentuan laburpenak egiten aitari negar zen, ai, lagundu. Eta, baina, gero igual heldutasuna hartzen zoazen enean. Eta azkenean ikuste irakurtzen ere eroso sentitzen nahi zela edo... Nire bai gustatzen zait, orokorren irakurtza, segun ze. Baina, eski kontu da irakurtzen jartzea kostatzen zaitela eta enkantzatzea. Baina bestela bai gustatzen zait irakurtzea. Nik normalen hartzekiot, pues, misteriozko liburuk edo polizin liburuk, ez? Ta... Seikun, osea, irakurtzen ez denez, eta ez du... Seikun bokatzen jot, liburuk. Bueno, guan ja asko ez bineo. Lehen ometan pila irakurtzen duen. Ahi ez, Harry Potteren liburuk, ez da git. Zortzi bat urtekin irakurren ikun gehienak. Bineo, azken urtetan ja, azkeneko... Bi urtetan gero eta gutxo. Nik txikitatik ez dakit. Beti irakurtzen dut pila bat. Osea, oba, gero badaude garaiak, eh? Badaude garaiak, baina ez duzun bate irakurtze, bo, niko intzat, eh? Batzuta, segun eta garaiak ez dakit zer, bate irakurtzen, gero... Naiz gelditzen, osea, pixkat... Niri ere berdina. Eta betatxua, baina bai irakurtzea pues, beti da nik. Baina engantzatzen zaitu libururen batek, ez? Bai. Baten diozu hor bi aste edo, eta gero... Salea, bai. Bai. Liburu batek adibidez engantzatu dezake? Bai. Ze punturaino? Autobusean irakurtzen, parada apuratzen horre, oindik ganei segitea irakurtzen, no, nahi engantzatu nahi. Bai. Nik uste ez dakit, aurkitzen duzunean idazleren bat, pues, konektatzen duzula bere idazteko moduarekin, ez duzu gehiagik jakin behar, irakurri eta interpretatu. Eta segunetan nola sentitzen zaren momentu horretan, interpretatzen duzu modu batean edo bestean, gehiagik jakin gabe horretaz aparte. Poema batekin, triste bat zaude urar dezakezu modu batean, bestean... Zer irabazten du gazte batek aixian irakurri ezkero? Ba, niretzako dira eskuntza. Edo ondo pasatzea, txisteak, olakoak, barre itea liburu bategaz, euskera txistea.
Ezkenean hor dinosu ostras, benetan. Edo negarrei eta behar ditzei liburu bat irakurtzen. Ezkenean sentitzea, eh? Bai, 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 eta negar, bai, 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 bai. Asko. Bai, liburu bat lehiu duten, seguru, bai, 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 askotan. Ne gazteleraz irakurtzen dut. Bai. Euskeraz irakurtzen nuenean, ba, izaten zen eskolatik bidaltzen zizuten liburuak. Eta histori igualona da, baino errexagoa, asko errexagoa erderaz, ez zait. Euskeraz ez da olako erderaz bezain aukera zabala eta batez gaztentzako liburutan. Gazteleraz gehiago irakurtzearen arrazoia non dago, zuen gabezi bada edo euskal literaturaren gabezi bada? Nik uste dut biak. Erritzen behar nuen. Hara ez ezagutzen euskal literatura nolako izango den, baino egiten zait, orain, bueno, ez dut bukatu, bai polita liburu, baina ez dut bukatu. Euskara egiten zait, ez dakit nola esan, zuzenegia edo hitz batzuk, zakit, oso... Baina, geho bai, historioak ez dakit, desberdinak iruditzen zaizkit, euskerazkoak eta gaztelerazkoak. Bai. Izan daiteke ohitura daukadalako gazteleraz irakurtzeko, baino desberdinak egiten zaizkit. Behi euskaldun baten memoria gabe. Eske liburu batzuk dauz, gazte batzuei ez derrigortu gauza horiek irakurtzen. Badagoz, aproposagoak diren beste batzuk. Bada, nire ustez bakutsia zu bidea Isabel oso aproposa da. Mm-hmm. Bai lantzeko ezagitoz. Euskara ikasle egin ezagit. Baina, bai, bai, konfinan hizkuntzako menperatzen duen batekin, bai, ba, oso ondo pasatu esake hori irakurtzen, edo antzerkia ikusten, nahelako. Bai. Ba, beste batzuk, esaten zugu, nahiago beste bat. Ze liburu gomendatzen dizkiezu eta ni batzutan harretuta galdetzen ez, baina eta hori gomendatzen dizkiezu, jo, ba, ni beste hauek gomendatuko nizkiek ez. Iruditzen zait, literatur zaletasuna sustatzeko eman behar dela literatura ona. Ze, irakurle izango ez dana, eta onak ez du esan nahi zaila, eh? Zena, dituzet, maila guztietako literatura ona dagoela. Baina askotan ematen diegula literatura deskafeinatua. Osea, errexaren izenean txarra, edo bai, gatzigabea. Eta orduan lortzen duguna dela, benetan irakurle izango litzakeena, edo gustua dionak irakurtzeari frustratzea, eta izango ez dana, ez da izango literatura txarra eman ezkero, ez? Suposatzen dut, helburuetako bat dela gutxienez irakurtzaletasuna bultzatzea, edo? Eta oso zaila da. Irakurtu. Da, obligazio bat, agindu bat, eta... Osa, ez doa jontzago. Ez dago pasiorik, ez dago nolaz. Demora tarte bat duzu irakurtzeko, irakurri bat duzu gainera oso tasunean hor presio handiarekin, gero azterketa egin, osa, horrek ez du bat ez laguntzen. Ez dago gozatzera bideratu. Hori da, hori da. Modua orduan, zango ditote. Bai. Arazo handiena. Irakurri dutenaren gainean, azterketa eskatu beharrean, edo galderak egin beharrean, balan sortzaileak eskatu. Artu, ez dakit, Alain Agirreren Isa Hilda, obsesio bat kontatzen du. Bueno, zuek badukazu obsesiorik? Bale, idatziko ditugu 10 esaldi alik eta literarioenak, grazia dukatenak, zuen obsesioi buruz, eta gero egingo dugu danon artean grabaketa bat, eta egingo dugu CD bat, obsesioz betea. Eta jarro jarriko diogu musika, eta batek egingo dio azala, eta ez dakit, ez? Ba, gatza. Eta entusiasmo pixka bat. Nik ite dena da nire klasetan irakurtzen dugu zen. Eta segon lista bat, eta nire eurek zame maba bat, amenua edo apurtxo bat, eta guztu aukeratu duen hori, nahiago nuke mutila banez. Eta joa, seksualitateaz lotute dau, hizkuntza apur bet be badeko kalekoa, orduen, jo, ba, barre batzu botatzen dugu. Eta justu danon artean irakurtzeana, eta batek barre eta besteak tal, oso aberatza da, bai, bai, bai. Eta gero ja, talde bakoitzak... Liburu berria autokosua. Barri berria. Eurek auteta eben. Bai, bai, bai. Eurek egin ben. Nik esan otzen nahi bena jarri genduen, bakoitzan bai, abilatu bai, genduen argumentuaz, eta zegoan, eta zamen hori, ba, seksua, da, oso, orduan, hori. Eta ba, oso ondo di, azkenean... Ozen irakurtzean kontu hori bebai eurentzako, bai zelan berbain, aurrez, zelan, etzure egiten dira bebai, orduan, baina gero, bebai intimo da, beste parte batetik. Nik uste dut hori ez, negarreitean, edo ez dozu bizitzen eskolan irakurtzen baduzu liburu bat bardi. Ez da, osa bera. Orduan bebai, bidaltzen diet, nik nire partetik irakasle moduen, etzien irakurtzeana. Sentitzeko, bizitzeko, eta gero ja, zaiatzen az esaten, eurena bebai irakurri beharko bela.
azkenean jo, ez berdina da, zun liburu bat jan egiten dozunean, eta dinozunean, ostras, bai. Negarrez, hau zetxien, zun bakarrik, da dinozu, bo. Ez? Nahizatik gustatzen zait literatura. Benetako gauzak pasatzen zaizkira dago. Nik ikasiten dut, irakurtzen ari naizela, harritzen naiz, unkitzen naiz, aurrekoan idatzen nion Arkaitzkan hori, ba, berazkenengo liburuarekin bi aldiz egin dutela negar Malkotan. Eta esaten dugu, aspaldi zitzen hau gertatzen, noiz behinka gertatzen zait, ez? Baina, ba, bai, ba, unkitu egin naiz, estitatu egin naiz, irakurtzen, gauza asko gertatu zaizkit. Eta hori da, bizitza, esan nahi dut, ez? Hortara eraman zaitzakete, beste 11 gauzak ere, baina literaturak ere bai.